Kaixo lagunok, gaurko honetan The Mind izeneko mai jolasa aurkeztu gura dotzuet. The Mind karta jolas hau 8 urtetik aurrerako 2 eta 4 jokalarin artean jolasteko modukoa da. Jolasian hasi aurretik kaja zabaldu, edukixe atara eta jolaserako prestatuko gara. Daueneko prest daukau The Mind jolaserako eduki dana, bai? Karta jolas bada eta karta mota desberdinak ditugu jolas honetan. Alde batetik baditugu zenbaki kartak, bai? Batetik 100era zenbakituta 1 eta 100 barne. Beste alde batetik baditugu erronka maila edo nivela adierazten dabien kartak. Batetik 12ra. Eta jokalari kopuruan arabera, erabiliko ditugu kantitate bat edo beste guzti hori dana argibidietan azaldute dau. Eta azkenik, baditugu beste 2 karta mota, oso berezisak dienak, alde batetik ninja izar kartak, eta beste alde batetik bizitza kartak. The Mind jolasa 2 eta 4 jokalarin artean jolasteko jokua da. Argibideek esaten dabe, jokalari kopuruan arabera, kartak edo erabiliko ditugun erronka nibelak bat edo beste izango dela, bai? Kasu honetan irudikatuko dugu 2 jokalarintzako jolasa izango balitu bezala. Kasu horretan, erabiliko dugu edo mailan erdian ipiniko ditugu erronka edo nivel karta guztiak, batetik 12ra, denak barne. Bai? Eta horren aldamenean ipiniko ditugu alde batetik 2 bizitza karta eta ninja izar karta bat. Eta sobera geratzen dien ninja izar kartak eta bizitza kartak mailan eskina batera itxiko ditugu, ze jolasian zehar igual baliteke biharrezko eukitzea. Eta bestalde, ingo dauena da, zenbakidun karta guztiak nahaztu eta buruz bere ipini multzo baten. The Mind jolasa karta jolas bada eta jolas kooperatibo bat da. Jolas honetan helburua izango da jokalari danen artean erronka guztiak gainditzea. Hau da, nivel bakoitzeko erronka gainditzea eta 2 jokalari baldin bagaz kasu honetan 12 niveletako erronkak gainditzea. Hortarako zer egingo dugu erronda bakoitzen edo nivel bakoitzean? Nivel horrek adieraziko duzku zenbat karta hartu behar dituen jokalari bakoitzak. Adibidez, lehenengoko nivelian baldin bagaz, jokalari bakoitzak karta bat hartu beharko dugu. Eta, txandarik ez dago jolas honetan, ezin da hitz egin jolas honetan, ez da keinurik egin. Bai? Kontua edo helburua izango da, erronda bakoitzen edo nivel bakoitzen, eskutan daukauen kartak ordenetia txikitik handira. Hasieran apurratu ulertzea igual kosta ingo jatzue, baina adibide bat ipinitea nik uste dut askoz hobeto ulertuko dozuela. Lehenengoko nivelak adierazten dau karta kopurua, ez? Jokalari batek hartuko dau karta bat, bai? Eta bere aurrekaldean ipiniko dau. Bakoitzak ikusi ahalko dau bere karta. Beste jokalariak ezin ebe jakin zure kartia zein da. Eta 1, 2 edo 3 esaten dagoenean eta jokalari danok eskua mahai gainean ipintzen dagoenean, adierazten du jolasian hasteko prest gazela. Hemendik aurrean lehen esan dut moduan, ezin da hitz egin, ezin da keinurikin, eta helburua izango da gure kartak ordenatzea zenbakietan txikitik handira. Kasu honetan, ez dakit norrazeko da. Zoriz. Pentsau, ni hasten hasela, botakot karta, eta ondoren berak bota beharko leukean. Ordenatzea lortzen baldin badugu, nibela gainditu dugu, eta karta honek buelta emango dutzagu. Bai? Karta honek sartuko ditugu barriro multzuan, nahaztu eta hurrengo errondan. Jokalari bakoitzak, kasu honetan, nibelak adierazten dagoen, karta kopuru hartu biko, 2 karta. Eta berdina. Bakoitzak ikusiko ditu bere kartak, eta prest gazenean, eskua mahai gainean ipini eta jolasian hasiko garen. Zer gertatzen da, baina, bai, espaldin badugu lortzen, bai, ordena zuzena edo kartak txikitik handira ordenatzea. Bizitza karta bat galduko dagoela. Eta helburua izan beharko da, nivel guztiak osatzea, bizitza kartak galdu baino lehen. Adi, ze nivel bakoitzen badaz, edo nivel bakoitzak gainditzen baldin badago, batzuetan badaz sariak. Kasu honetan, 2. nivela gainditu eskero, ninja izar karta bat irabaziko gaunke, eta 3. adibidez, bizitza karta bat. Karta berezizak honetxek die, bai? Eta bizitza karta ikusi dozue. Bizitza kartak adierazten duzkue zenbat aukera daukoen partidan zehar aurrera itxeko. Eta bizitza karta guztiak galdu baino leheno, lortu beharko geunke 12. nivelera iristea.
Ninja izar kartak zertarako balixo dago. Bueno, nivel baten ikusten baldin badago proposatutako erronka zailegia dela, jokalari danok ados baldin bagaz, esaten dugu izarra erabili nahi dugula, eta ingo dagoena da, jokalari bakoitzak ingo dagoena da, bere eskuetan daukon kartetan multzotik, balio txikinena daukan karta deskartauko dugu. Nolabait, erronda erraztuko dugu, bai? Ninja izar kartak hasieran batekin edo bikin hasiko gara, eta jolasien aurrera inela aukera edukiko dugu, ninja izar karta gehiago irabazteko, eta komodin gisa erabiltzeko. Hauxe da bemain jolasa, jolas kooperatiboa da, eta eskatzen da, elkar ezagutza bat, elkarrekiko sintonia bat, eta eraberian eskatzen da isilik eta keinu barik jolastea. Jolas oso berezia da, giro berezia sortzen dauelako, eta gonbidatzen zaituet probatzera. Gaurko bideo hau gustoko eduki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen argibideen berri eduki gura baldin baduzue, jarraitu gure sare sozialei edo harpidetu gure YouTubeko kanalera.